aparte, nahi dugu baita be ekitaldi berezi honetan gogoratu zeintzuk izen diren edo ze gertatu den gure herri txiki honetan eta balorean ipini igarotakoak, pasatokoak eta baita be egungoak, gaur gara egungoak eta baita be etorkizunekoak. Konpitzeizen jaio zan, anotau konpitzeizen guzturizen, hor etxe bizen bitxertien, konfiteria, konpitzeizen zan. Julian Borda jaio zan, 1811ko otsailaren 15. Eta hil zan, 1953ko ekainaren 13. Bere haitxe Juan Bautista. Juan Bautista konpitzelu esan. Eta, 9 urtegaz, itzu gelditu zan. Antzaganez, gaixotasun baten ondorioz. Itzuak musikiari beste soinu bat ataten dautzi da segaitik, itzu direnez, belarrizen zorroztu egiten daude. Holan, berak ikesioan organoa, musikie, bera guzturiko txistulari ofiziala izendatu eben, udaletxeak, 1908an. Eta gero, 1937 fasistek, sartu zirenien, frankistek, sartu zirenien hemen, eta hemen errepresio gogorra eragin ebenien, udaletxetik bota egin eben. Eta, beste enplegu batzuk moduen, kanporatua izan zen. Guzturiko apespatzaren burua izan zala. Eta hemen, musikariek asoziazio bat sortu ben. Azpimarratu behar da, aktak, apespatza honek aktak, euskeraz egiten zituela 1918. Kargu, gabetu ostean, organista moduen jarraitzen zuen Elaizan. Eta ikasle batzuk izan zituen. Goi mailako txistularitza landu ban Julian Borda. Egon zan beste txistulari bat, guzturizen mendizen, goitxaga esaten duguna, Larraon. Hori zen zan, Francisco edo Paco Zeharreta. Eta zan, txistularizen goikoa, belarririk ez demana, eta txistu ere ondo joten eban, eta beti batez be jai giroak eta juarra giroak antolatzen zituen. Julian Borda eskolatua zan. Horretik komposizioak eta beste maila bat eukan, eta bi tradizioak, bi txistularizen motak behar dugu, batzuk gara herritarrek, beste barik, hemen be eskolatu asko dago, da hori posgarri da, txistularen etorkizunari dugu. Gaur egunean, esan behinke, ostasunez, txistuek osasun hona dekola guzturizen. 10 txistulari baino gehiago batzen gara. Prestatu bazen beste gazte batzuk txistua joteko. Gaur egingo dugu, Julianen izenien eta beran ondoreko izenien baita be, omenaldi bat, garai hartan Julianekin txistue ikesibana joten. Eta oraindik txistularia dana, Joseba Forulia, egun berezi honetan. Udaletxen izenien eta Errintzia Lagun izenien emotako garaikurra.